Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia, eta jainkoitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizu gurekin. Hermanos, a todos muy bienvenidos a esta Santa Misa que hoy ofrecemos por el eterno descanso de José Miguel Mariñel Arena y de Pedro Munarriz. Segideok, aitor dizagun gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, biozuratua salbatzera bidalira, errukik jauna. Jesus jauna, pekateri dei egitera etorria, Kristo erruki. Jesus jauna, gure aldotuik egiteko, aitaren eskuin aldean zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltxoa eta gure pekatua barkaturik eraman gaizala betiko bizira. Aintza zeruetan jangoikoari eta pakean urrean haren gogoko bizonei, hain eundita ez zaitugulako, gorazu, bereindatu azu, gor espen zuri, hauz bezaur, eskerra zuri. Jainko jauna zeruko erre, jangoiko aita guztiak jauna zure bakar, Jesukristo, jainko jauna, jainkoaren mindots aitaren zene. Zuken zen duzu munduko pekatua, erruki jauna, zuken zen duzu munduko pekatua, entzun gure dira, aitaren eskuinanean jarri zaudezu, erruki jauna, zu bakarri santua, zu bakarri jauna, egoikoa Jesukristo, Espiritu Santuarekin jainko aitaren azitan. Amen. Egin dezagun otoez. Jainko jauna, zugan itxaroten dutenen indarra, entzun biozonez gure otoitza, eta zugabe gizonaren auleriak ezerez bait dezake, emaiguzu beti zure graziaren laguntza, zure agindua betez, zuretzat atsegingarri izan gaitezen gogoz eta egitez. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko targe bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Exodo liburutik. Egun haietan, Israeldarrak Sinaiko basamortura iritsi ondoren, han ipini zituzten oihal txabolak mendiaren aurrez aurre. Moises jaingoikoagana igo zen, eta jauna menditik dei egin eta esan zion. Honela hitz egingo diozu Jakoben etxeari, eta hau hots egingo Israeldarrei. Ikusi duzue Egiptoarrei egin diedana, eta zuek arrano hegaletan eraman zaituzte dela, eta nigana erakarri. Orain berriz, benetan entzuten baduzuen nere hitza, eta nere elkargoa gordetzen, zuek izango zeraten ere ontasun berezia, herri guztien artean, nerea baita lur osoa. Zuek berriz, apaiz herri eta herri santu izango zeraten eretzat. Jaunak esana. Kanta jaunari, lur guztia,
Pablo apostoluak erromatarrei. Zenideok, oraindik indargabe geundela, Kristo bere orduan gaiztoen alde hil zen. Nekez hil daiteke norbait gizon zuzen baten alde. Gizon on baten alde, baliteke norbaitek hil nahi izatea. Baina, hontan erakusten du Jaungoikoak guretzat duen maitasuna. Gu pekatariak ginelarik, Kristo gure alde hil baitzen. Beraz, orain haren odolaz zuzentasuna iritsi dugun ezkero, are gehiago salbatuko gera haserretik berari esker. Etsai ginelarik, Jaungoikoarekin adiskidetuak izan baginen, bere semearen heriotzari esker. Are gehiago salbatuak izango gera haren biziari esker, adiskidetuak gaudelarik. Gehiago oraindik. Arrotu ere egiten gara Jaungoikoagan Jesukristo gure jaunaren bidez. Orain, beronen bidez, Jaungoikoarekin adiskidetzea iritsi duguta. Jaunak esana. Aleluia. Hurbil da Jaungoikoaren erreinua, bihotz berri zaitezte eta sinistu berri ona. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesucristo Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, herriz herri eta auzorik auzo zebilen Jesus. Haien sinagogetan erakusten, erreinuko berri ona hotz egiten, eta gaiz eta min guztiak sendatzen. Giza taldeak ikustean, erruki izan zituen, nekaturik eta lor jota bai zeuden, hartzairik gabeko ardiak bezala. Eta orduan ikaslei esan zien, uza ugaria da, baina langilea gutxi. Egin beraz otoitz uzta jabeari bidal ditzala langileak bere uztara. Jesusek bere 12 ikaslei dei egin, eta ahalmena eman zien espiritu likitzak usatzeko, eta gaiz eta min guztiak sendatzeko. 12 apostoluen izenak hauek dira. Aurrena Simon, Pedro deritzana, eta Andres honen anaia, Santiago Zebedeorena eta Juan honen anaia, Felipe eta Bartolomé, Tomás eta Mateo zerga biltzailea, Santiago Alfeorena eta Tadeo, Simon Kanaandarra eta Judas Iskariote, saldu zuena bera. 12 hauek bidali zituen Jesusek, ohar hauek eginez. Ez joan gentil lurretara, ez sartu Samariako herrietan, baizik eta zoaze, galduta dabiltzan Israel etxeko ardietara. Eta bidean zoaztela, hotsegin ezazue hurbil dela zeruetako erreinua. Senda ezazue gaixoak, piztuiak, garbitu lepradunak, usatu deabluak. Utxean hartu duzue, eman utxean. Jaunak esana. Pues una vez más, queridos hermanos, qué maravilla las palabras del Señor, que, no sé, también un poco al hilo y como eco, ¿no?, de todo lo vivido estos días, la visita del Santo Padre, el Papa León, ¿no? Pues yo creo como que nos hace entender, ¿no?, esa compasión que veíamos, ¿no?, en tantos y tantos encuentros del Papa, pues con el mundo sufriente, ¿no? Ese corazón del buen pastor, como el Señor se nos manifiesta hoy, ¿no?, que viendo la muchedumbre los ve, ¿no?, y se les conmueve el corazón porque están como ovejas
sin pastor, ¿no? Cansados, agobiados, ¿no? Perdidos, vamos a decir. Y a esa humanidad es a la que el Señor viene a salvar, ¿no? ¿Y cómo lo hace? Pues contando contigo y conmigo. De alguna manera, en este, ¿no?, lista de los 12, también estamos tú y yo. Dios te conoce, te ama, te llama por tu nombre, no solamente al cura o a la monja de turno, sino a cada uno de nosotros como creyentes, como hijos de Dios, nos llama por nuestro nombre. ¿Para qué? Para enviarnos al mundo con su autoridad, con su poder, para manifestar pues, que el reino de Dios está cerca, que la misericordia, el amor de Dios pues, ha sido derramado sobre nosotros, que se puede vivir de otra manera en definitiva, ¿no? Y es que debe ser hermoso cuando esto deja de ser palabras, teorías, y se convierte en la realidad, ¿no? Yo no sé, como decía también estos días en las misas anteriores, ¿no?, por dónde nos engaña. Siempre el enemigo intenta, por otro lado, engañarnos y meternos, ¿no?, pues dudas, sospechas con respecto a Dios, apartarnos de su amor, ¿no? Cuando la realidad es que a Dios, podemos decirlo así, a Dios Padre, a Dios, se le cae la baba con cada uno de nosotros. Hemos escuchado en la segunda lectura, ¿no?, cómo cuando nosotros éramos enemigos, no cuando éramos buenecicos y todo lo hacías bien, sino cuando éramos enemigos, Dios envió a su Hijo para salvarnos. Cuando éramos pecadores, cuando éramos malos, ¿no?, Dios tiene paciencia, no siente asco ni repugnancia. Y dice San Pablo por 2 veces, ¿cuánto más ahora que estéis reconciliados, cuánto más estáis salvados? ¿Cuánto más no hay condenación, no hay castigo sobre vosotros? Ahora que Dios, o sea, si cuando erais malos podéis tener dudas y Dios ha demostrado su amor hacia nosotros, humanos, enviando a su Hijo, ¿cuánto más ahora? Que es que no podemos dudar de su amor, ¿no? Por eso es que eso es la roca firme, la seguridad extrema, vamos a decir, ¿no?, imbatible de que tu vida merece la pena, de que Dios está contigo, de que tienes acceso a Dios, de que no es un Dios, a ver, vete a saber, ¿no?, ahí castigo, me querrá Dios o me querrá, me podré acercar a Él. No, que los cielos para ti están abiertos de par en par, porque su costado, estamos en el mes de junio, hemos celebrado, ¿no?, el otro día el corazón de Jesús, su costado abierto, traspasado, está eso, abierto para acogerte, que tienes libre acceso al amor de Dios. Entonces, desde esa seguridad de que soy amado, de que Dios ¿no?, está conmigo, camina a mi lado, que le importa mi vida, que sufre conmigo, es donde puedo, pues, llenarme de su amor para ser testigo de este amor también a mis hermanos. Bueno, pues queridos hermanos, también decía la primera lectura, ¿no?, que el Señor nos ha llamado a ser un pueblo de un pueblo de sacerdotes y un pueblo santo. ¿Qué quiere decir esto? Que tú, no solamente como decía antes los curas, ¿no?, sino tú también, el sacerdocio ministerial es eso, es ministerial, es de servicio al pueblo de Dios. Para eso estamos, para servir al pueblo de Dios. Pero todos nosotros, ¿no?, sacerdotes consagrados, ordenados, y el pueblo sacerdotal, ¿no?, los laicos, todos somos un pueblo sacerdotal que estamos llamados a llevar nuestra vida como una alabanza, como una ofrenda, desde que te levantas hasta que te acuestas. Todo para gloria de Dios, todo para manifestar su infinita misericordia en medio de este mundo. Que Dios no está por ahí lejano, véase, enfurruñado con la humanidad. No. Que Dios está a favor nuestra, que Dios camina con nosotros, ¿no?, que Dios te conoce y te llama con tu nombre para que tú también manifiestes su amor en medio del mundo. Pues que así sea. Sinisten dut, jangoiko aita guztidun zeru lurren egilea. Sinisten dut, haren seme bakar Jesukristo gure jauna. Espiritu Santuaren egite sortu, eta Andre Maria Virginiagandi jaio zena. Ponzio Pilatoren menpean nekaldua, guruzean ilzatua, hila etobiratua izan zena, enferrotara jaitsi, eta 2. egunean, hilen artetik piztu zena, zeroetara igo, eta jangoiko aita guztidunaren eskuinaldean jarri dagoena, handi giziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragien piztuera eta betiko bizia. Amen. Senideok, egiogun otoiz gure begiekin ikusten ez duguna, ere ezagutzen duen jainkoari. Berak badaki eta gizakion beharrak zein diren. Egin dezagun otoiz,
Elizaren alde. Jainkoak, gure jaunak, sendo dezan, zatiketa guztiak urrunditzan, eta munduko kristau guztien otoitzak entzun detzan. Eska diezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Egin dezagun otoiz gure herriko eta mundu guztiko agintarien alde. Jainkoa jakinduria eta indarra eman diezaien, bere ardurapean duten herria bakez eta justiziaz goberna dezaten. Eska diezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Egin dezagun otoiz etxetik urrun daudenen alde. Jaunak etxera pozik itzuli eta familiarekin elkartzeko doaina eta zoriona eman diezaien. Eska diezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Egin dezagun otoiz hemen bildua gaudenon alde eta ospakizunaren buru egin duenaren alde ere. Jauna gure otoitza entzun dezan, eta gure eskariak bere gogoko izan daitezen. Beti, eska diezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Jainko jauna, entzun gure otoitzak eta emaguzu zurekin bat eginda bizitzea, bai gorapenean eta baita zenideen zerbitzuan ere, gizaki guztien aurrean evangelioaren hotz egile eta testigu izan gaitezen. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zerdiok egin dezagun otoiz guztio batean, Eliza osoaren opari jainkoari eskaintzekoan. Jainko jauna, orain eskatzen dizkizugun doaietan, aurkitzen ditugu bizitza honetako janaria eta bizi berriaren sakramentua. Egizu, gure gorputz animak ez daitezela gerta inoz ere hauen laguntzarik gabe. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Hauta zurekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotza. Jauna zagu. Ezkerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, onai eta beti zuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jangoikoa guztidun betiereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Berak gure artean jaioz, gizon emakume berri egin gaitu. Gurutzean hilez, gure pekatuak ezer eztu ditu. Hilen artetik piztuz betiko bizia eman digu. Eta zugana igoz, aita guzti zantu,
zeruko ateak zabaldu dizkigu. Horregatik, hain gero eta santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu gorazarre hau. Santu, santu, Santua, diraen guztien jainkoa, Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu gizkizu badao gitardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bede gogoz guruzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien ezanez. Artzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien ezanez. Artzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta azkorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Ahava sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbizari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak batekin bezala. Izango goan jauna, mundu guztian zabaturik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure eta santuarekin, Florentzio gure gozenarekin, eta Liz gizon guztekin batean. Era berean izango goan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki, Jose Miguel Marinelarena eta Pedro Munarriz, eta hildako guztiak ere, arizazu zeure arpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren gu guztio betiko bizia eriz dezagun, jangoikoaren Maria Virginia doatxoarekin, haren senar Jose Santorekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko algoztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindutara kutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita, zeruetan, zerana, santu izan berizure izena, etorre dizure reinoa. Egin begizure naia, zeruan bezala lurrean ere.
Atera gaiztazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garri bizi gaitezen eta eskualdetan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorgo den zain gondela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuen dure pakea ematen, begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea mamatasuna, errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan, janaren pakea betizuekin, maiozu pakea ekarri. Aitasuna, Jangoikoaren hildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna, jangoikoaren hildotza. Erruki jauna, jangoikoaren hildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren hildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsua jaunaren maira bituak. Jauna, ez da ezin dortu beretzean zarteko, baina ezazuz bat, itxas ezera zatozu,
Egin dezagun otoiz. Jauna hartze honek jauna, fededunak zurekin bat direla adierazten du. Ekar dezala, zure elizan guztiok elkarrekin bat egitea. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zurekin. Berenkaza izatela jangoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zoaze jaunaren pakean.